Begiak itxi eta egin dezagun amets. Imagina dezagun eskola bat. Euskal eskola publiko bat. Herriko aurru guztien, topagune, jolasgune eta ezigune den eskola bat. Arraza, kultura eta kolore guztietako aurren bilugune den eskola bat. Herrian ikasten duen eskola bat. Herriaz ikasten duen eskola bat. Herritik edaten duena. Herriko altxor preziatua den kalitatezko eskola bat. Lakuntzako herri eskolak, lakuntzar guztien eskola izatea du amets. Lakuntzako herri eskola, lakuntzekue, bertakue, guie.